Bueno, ez dakit oso interesgarria den honi buruz esan dezakedana, ez. Hor agian niri lehenengo okurrituko litzaidaken formulazio izango litzateke, bueno, kontua dena izela bat ere nazionalista sentitzen. Baina, karo, hori elitzateke sinistua izango, eta segurazko nik neuk ere ez dut sinisten ere burua horrelako gauzak esate ditu danean, gaina hori, azken finean askotan entzun dugu hemen, jendeari esaten nien izela nazionalista, eta askotan aztu egiten dugu, ba, segurazko modernidadeko, edo, en fin, historia garaikideko ideologiarik azken finean arrakastatxuena, nazionalismoa izan dela, en fin, sozialismoa, anarkismoa, liberalismoa, horien guztien gainetik dudarik gabe arrakasta gehienen izan duena hori da, eta izaten jarraituko duena denbora batean, ez eta nik uste dut ere azkenen izango da ideologia bat ere kadukatuko duena, baina hendik ez da ikusten iraungitze data horretarako. Orduan, nolabait, ebitatu nahi nuen edo saiestu nahi nuen formulazio hori, neure ere bizkat faltsu soinua zeukana niretzako, eta orduan, bueno, bizkat geometria aldakorreko nazionalismoarena nolabait sartu nuen. Ni dauzkadan familia nahi baldin badezu jatorriagatik, ez? Ere aitaren familia gerrako galtzaileak izan ziren, EAJ-koak, nire amarenak dira, en fin, Frankorekin gerra egindakoak, fasistak, en fin, esan nahi, nire etxeko hizkuntza gaztelania izan da, baina bestalde ikastola batean matrikulatu ninduten, pues, ez bereziki evidentea zen garai batean hori, fin, egitea hori bereziki evidentea zen garai batean. Eta ero bestetik, bueno, azken finean, bai, nik euskal kultura jaso dut, baina baita kultura espainolaren. Orduan, ez da mundu bat etzaidan ajenoa egiten, ez, eta ez dakit, ez, nik zentzu batean, nagoenean, segun ze jendirekin, ba, Rafael Rey bezalako idazle batekin, edo Elvira Navarro bezalako idazle batekin, edo Belén Gopegi idazle batekin, eta nagoenean, adibidez, niri espainoli izatea ez zait iruditzen hain gauza txarra, ez, eroso sentitu egiten naiz, ez, ordea, claro, ez, irakurtzen dezunean Pérez Reverte, edo irakurtzen dezunean Sánchez de Lago, edo lako gauzer, hortik ies egiteko sekulako sartu egiten zait, baina berdin gertatzen zait, Euskal Herriera etorri eta, oda, nik bat egin dezaket, nik zer dakit, askoz ere errazago Santi Leone edo Angel Erroren edo ez dakit, ez, Uxua Palazaren Euskal Nazioarekin, ezen ez Benito Lertxundiren edo Paco Aristiren Euskal Nazioarekin baino, ez. Orduan, alde horretatik, ba hori, depende ze hankarekin esnatzen naizen, ze irakurtzen dudan, ze ikusten dudan, eta hor, ez.